2014ko akabuko osoko bilkura, gai orden aurreku danok, 5 puntu dire kontu emotie, lehenengo aktarena, 7. hori bidezainen proposamena, berrego eta kaldera. Bueno, hasiera mongotzako eta betiko lezengu. 2014ko azaroaren 26an izandako batzarrari dagokion akta onartzea da, lehenengo puntua. Lehen bozeramaileen bileran egindako zuzenketak kontuan hartuta, besterik ez badago aldatzeko edo aktan, onartutzat geldituko litzateke akta hori. Gero kontu emotekoak, 2tik 6 puntu guztiak, kontu emotekoak kreditu transferentzian bitartez, aurrekontuaren aldaketak dira. Horreke beti akaboen etxe diren ajustiek, igual eurton garantzitzuenak izango direk kirol patronatora indana. Zeka hori, saskibaloiko neskak lehenko mailareik oikeran, gauzie barzik minbierra egondan, zaterako hori kontadora, hori normatiba berak obligetan deu, kontador barrize, edo markadora edo kontomarkadora, ezta? 16.000 euro, gero gelatarak aldaketa gelatara pasetako atiek amize berra egonda. Ze normatibek esaten dugu, juezak edo maizek bost edo egon bideo bela, bertan, da horrega etxik. Gero margostu. Da horrego izen dire, 28.000 eta bostun de 58,18 euro. Da gero bebai, hori beste osoko bilkuro baten betzat esan gendule, horrek kanastak aldatuen ziren, zor mundiala gonzanien, leko ezberdinetan, hemen Bilbo izen zen, beken, da, are kanastak, esan duzkuen hor kola egonzala, eurek hartzeko, eta ara izen ziren beste 18.000 euro. Eta, horrek gaztue, nobedade barriak izen dire, baina berra egon da, danok esetzen du, zean saskibaloi ondo da bien, eta jente asko joaten dela, eta, horretarako dira duz. Zazpigarren puntura orduen pasako gara, zerbitzuen kontratua luzatzeko proposamena. Gernika-Lumoko udalerriko bide publikoaren espaloiak, plazak oinezkoentzako eta ibilgailuentzako guneak eta baita elementu strukturalak eta apaintzekoak ere mantendu, kontserbatu eta konpontzeko. Horren proposamena da oraingo enpresari, Bidezain SL enpresari kontratua luzatzea Gernika-Lumoko udalerriko bide publikoaren espaloia plazak oinezkoentzako eta ibilgailuentzako guneak eta baita elementu strukturalak eta apaintzekoak ere mantendu, kontserbatu eta konpontzeko kontratu hori urtebetez luzatzea, 2015ko otsailaren 2tik aurrera zenbatuta. Indarrean dauden baldintzak izango ditu luzapenean ere. Eta bigarrenik, Bidezain SL enpresari eta udal kontu hartzailetzari jakinaraztea erabakia. Gogoratzeko bakarrik Bidezain edo bai ezagutzen den zerbitzu hau aspalditik erabiltzen den zerbitzu da eta udal honetan, baina azkenengoz duela 4 urte aterazan azkenengo lizitazioa eta baldintzetan ipintzen eban 4 urte gehi posibilitatea beste bat luzatzeko, gehi beste bat, eta hori da gaur dakarguna. Zerbitzu hau emateko 7 pertsona dauz talde honetan lanien, 6 langile eta enkargatu egiten den bat, aparte gero eurek erabili behar dituzten tresneria lanak egiteko. Jonek aipatu dago zati bat, mantenimentu lanak egiteko dira batez be,
eta mantenimentu lanak ez bakarrik karekoak udal eraikinetan be ebiltzen dira. Adibidez, oraintxo egon dira eskolatan, 3. adineko zentruan be ibili dira, udal azokan be, itokin batzu goterak eta egon direzena konpontzen, lan asko egiten dabe, batez be olako gauzetarako. Aparte de mantenimentoa, inoiz irisgarritasunerako arazoak egon direnean, zaten erdez, accesibilidad arazoak egon direnean be, ebre konpondu dabe arazo hori. Egia esan oso ondo funtzionatzen dagoen zerbitzu bat, eta proposatzen da luzapen hori onartzea. Ez bai, nik sorturen iritzia emotearre, gu ez gauza doz luzapen honegaz, gu pentsetan dugu sartu barik zerbitzue zelan emondan, ondo emondala zalantzarik ez dau, biharrak hor dauz, baina eredu eda prekupaten duzkune, gu pentsaten dugu Gernikak aldaketa asko euki dauzela azkenengo urtietan, eta obra horren behar izena aztertu beharko litzateke, benetan ze puntutara arte beharrezkoa den horrelako tamainako brigada pribatu izatie. Alde horretatik, aurrekontu eperak murrizketak jasan deuz azkenengo urtietan, eta murrizketa horrek lehentasunak berriro aztertzea ekarri beharko leuke, eta gero ustetan, nahi ganean itxi beharko litzateke gai hau, bere momentuen batzordien esan gendun moduen, eta berriro aztertu ze puntutara arte beharrezkoa den. Hori alde batetik eta beste alde batetik bebai, beharrezko diren lanetan eta estrukturalak diren lanetan gure postura beti argi izen da, langile publikoa kontratatzearen aldeko postura dugu garbie, eta gure ustez hau momentua izan zen, edo izen da, kontratazio publikoa bultzatzeko benetan beharrezkoa badira langile honi, da horregatik ez gauza doz. Gu komisioan esan gendun moduen ados gauze ereduagaz eta oso pozik gauze zelan egiten den lan hau eta horregaitik gure botoa aldekoa izango da. Bueno, hemen esan den moduen, Begoñak esan den moduen. Hori balorazioa ez bakarrik hemen ordezkari konsejalak edo alkate hordiek edo alkatiek bakarrik teknikoek hor dauz, udaletzen. Eta teknikoek euren balorazioa izen da ona, eta euren lana, ni benetan ganien egotenaz, hemen hon dago egunaro, eta benetan lan ona indebe, eta lan ona jarraitzen dube itzen. Doin 4 urte izan moduen kontratu hori atara zan, da enpresa honek ataragoan, da hori zaten zan 4 urte gehi bat, esan da moduen, da gu guztun dugu, bete bidala, eta gero, beste urte bi pasegundoren, hau, gehi beste programa badau, pasegundoren, orduen behitxu, maiganen imini, teknikuekaz, da baloreu, brigada horrek, 6 langileokin behar badeuz, edo lagokin behar badeuz, ez da bakarrik ordutegize udaletziek dekon, edo amengo langile deken ordutegize. Amengo langile deken ordutegi bet, neguen izten da 3 arte eta uden orduzek arte, eta honek, enpresa honek, etxen dugu lan, goizera, eta hartzaldera, eta berak emoten dugu servizio bat, da erantzune ona da batzutan, biharrizinak izaten dire, bai hartzaldera bebai. Osa, guk horregatxik baietza zango dugu. Proposamen honen aldekoak kontrakoak abstentziorik ez da.
eskaerak eta galderak. Ni pare bat gauza bakarrik, alde batetik erregu bat nahi dutein, ze, bueno, merkatarien elkartetik egin doztana, eta ez dakit Iñakiri edo ez dakit nori bideratu bitzat, baina asuntoa da, ia posible dan, datorren urtien, Erdiaroko azoka ez eitzie maiatzaren lehengo asteburuan. Ze, bueno, eurek detektatu dabe hori 10 eguna dala eta salmenta pila bat galtzen dabela. Eta eurek posit dauz Erdiaroko merkataria aitzea, baina mesedez aldatzeko data, ia posible dan. Bai, berbain edekogu, da mesada bigarren astien eitxie. Nino ez dau definidute, baina hori da mesa. Hori beste asuntoa da, bueno, urtero bezala aurtome bai entzun dugu danok manifestiak eta, bueno, eskertu nahi dutzagu euren lana eta, bueno, orain dela aste bat edo 10 egun aurkeztu zen hemen Labairuk egindako liburua eta han entzun gendun zelan Gerniken, Marijesiaren ohitura gauza berezi bat dala Gerniken eta, bueno, eskertu nahi dutzagu danok parteatzen den Marijesietan gure ohitura bat hori mantentzea. Bueno, hori Marejistakoa esan gure dut, badakigu urte asko, daro ez, pilo bat urte, Gerniken. Eta gu ni hemen egon alkatego bainaren jau laguntza gutxekoan udaletzetik, oin badeke, badekizue, kalietan hor goizaldin ibiltzen dire, bederatzi geu tristetan esaten den moduen, ez da? Eta horreitzen da, seguro bat, inoz ez da pasetan ezer, baina zeu pasetan bada, seguroak eitzen da, lehen behitzen zen. Eta gero, eurek eitzen dube, holan apari bat, edo eskari bat, ez da izerdan aparitze edo eskari eitzen dube, da, laguntza bat emoten jake, hori euren jai txikizi hori gero eitzeko. Eta benetan, hori, zuk esan zuen moduen, tradizio bada Gerniken, eta ikus dugu Euskal Telebistan ez baten baino gizau, zaharri, eta uste dut, hori jarretxuko dela, eta hor dauz Deniz eta honek, eta nik uste dut ondo itzen debela, eta eure dauz hornio sasoa honien, da gero jarraipen etxeko jenti egongo dela. Amaitzeko bakarrik zorionak eman guztioi, bizera amaitzu urtie eta datorren urtien hobeto hasteko danok. Bakarrik deko guri. Amaitzu aurretik bakarrik esan Bilar Gabon Sarregunien presoen eskubideen aldeko ekitaldi bat egongo dela sarek antolatuta hemen udaletxe plazan urtia amaitzeko sakabanaketaren krudeltasuna salatzeko eta urte hasigeran urtarrilaren 10 Bilbon egongo dela helburu berdina dekon manifestazio bat. Nipe amaitzeko, ezaten da moduen Gabon bueltan, nik normalan ezaten dugu Gabonetan bakarrik ez da, urte osoan ez da, irurundi, 5 egunetan, urti ondo amaitzu, ondo hasi, eta garantzitzuena, osasune ukintzela, ukindulo geuk eta danok ez da. Hori, ondo paseu. Bai, zorionak, bai. Eta eskerrik asko, agenda.